Arratsalde on da ongietorri, uztaileko ohiko pleno honetara, dakizuen moduan uztailean azkenengo urtean ohikoa da moduan, astebete lehen hau hileko azkenengo astelehena baino. Aurra, Xabi, mesedez. Kaixo, arratsalde on. Gai zerrendari hasiera emanez, 2026ko ekainaren 28ko aktaren onarpena. Aho batez onartua. Alkatearen jakinarazpenik. 3. puntuen berri emate bat, 9. kreditu aldaketarena, transferentzia bidekoa da, partida batzutatik bestera espedientean dituzue datuak, 47.716 euroko guztizkoarekin. 4. gai zerrendako puntua da, aprileko bilkuran udal honek udal ondasunen inventarioan, 1107, Camino de Caserio, Eduegia Caserio, Mozkibar Bolu izenarekin jasotako bidearen inguruko ikerketa espedientearen emaitzak onartzeko hartutako erabakien aurka, berraztertze errekurtso bat aurkeztu da, eta hori ebastea daukio udalbatzari. Hori dela eta, espedientean duzue, nola ekartzen den erabaki hori bere garaian hartu zena, udalbatzak esaten zuen, ez zeukala ziurtasunez bide horrek udal jabari publikoko izaera zuenik egiaztatzeko froga objektiborik ez da inventarioan behar bezala identifikatuta eta eskribatuta zegoenik ere. Eta erabakian hartu zuen bidearen inskripzioa inventariorik kentzea, edo hala badokio zuzenketa bidez baliogabetzeko. Horren aurka, Maider Arregi Intxausti Andreak Arregi Intxausti familiaren izenean berraztertze errekurtsoa aurkeztu du, erabaki horren aurka, errekurtsoan funtsean defendatzen da bidea urte luzez bide publikotzat hartu izan dela, eta horretarako hainbat elementu aipatzen dira, udal inventarioa, txosten tekniko juridikoa, aurreko idazkariak eta ingenieroak sinatzen zutenak, kartografia eta ortoargazki historikoak, eskituretako aipamenak eta udalekin lotutako jarduketa materialak. Espedientea eta aurkeztutako alegazioak aztertu ondoren, batzordeak ondorioztatu du, irizmenarekin datorreta, antolaketa batzordetik, errekurtsoak ez duela aurkeztu udalbatzaren aurkako erabakia baliogabetzeko edo aldatzeko elementu berri edo erabaki garririk. Aipatutako elementuak zantzu gisa baloratu badira ere, ez dute behar besteko ziurtasunez egiaztatzen inventarioan jasotako bidea udal jabari publikoko ondasun zehatz eta bereizi gisa mantentzeko oinarri objektibo eta juridiko nahikorik dagoenik. Horrek ez du esan nahi bidea pribatua dela deklaratzen denik. Ez da haren titulartasun zibila ebazten denik ere. Ebazpenaren ondorioa da, administrazio bidean ez dagoela oinarri nahikorik inventarioko inskripzioari udal jabari publikoko ondasun gisa eusteko. Titulartasun zibilari, jabetza eskubidari, zortasunei, edo bestelako eskubide errealei buruzko gatazkak, hala badagokio jurisdikzio zibilan argitu beharko dira. Horren bestez, gaur hartu eta bozkatu beharreko erabakia ondorengoa izango da. Bilatzen detan, txuletie. Lehena, Maider Arregi Intxausti Andreak Arregi Intxaustiaren familian izenean Bergarako udalbatzak 2008ko apirilean 7an hartutako erabakien aurka aurkeztutako berraztertze errekurtsoa tramitatzeko onartzea. Bigarrena, berraztertze errekurtsoa ez onartzea edo ezestea aurreko azalpenetan adierazitako arrazoiengatik. Ez delako egiaztatu errekurritutako erabakia baliogabetzeko edo aldatzeko arrazoi nahikori dagoenik. Hirugarrena, Bergarako udalbatzak 2008ko apirilean 7an hartutako erabakia berrestea aurreko azalpenean adierazitako arrazoiengatik. Berrespen horrek berekin dakar udal ondasunen inventarioan 1107.00000, Camino de Caserio, Eduegia Caserio, Mozkibar Bolu izenarekin jasotako bidearen inskripzioa inventariotik kentzea edo hala badagokio zuzenketa bidez baliogabetzea. Bai eta Gi 3360 errepidetik Mozkibar baserria doan bide hormigonatuari buruz titulartasun edo afektazio publikorik ez dela behar besteko ziurtasunez egiaztatu adieraztea ere. Laugarrena, berariaz adieraztea erabaki honek ez duela aurrez epaitzen auzipeko bidearen edo bideen titulartasun zibila.
eta interesdunek jurisdikzio zibilean eta dagokion bidean baliatu ahal izango dituztela egoki iritzitako akzioak. Bosgarrena ebazpen hau interesdunei jakinaraztea legez dagozkion errekurtso bideak adierazita. Honekin bozketara pasako ginake, alde. Aho batez onartua. Bai. Hurrengo puntuan ez dutela deliberazio eta bozkaketa fasean parte hartuko. Zimari. Bosgarren gai zerrendako puntuan, hiri antolamenduko plan orokorreko A18 eremukeko jarduketa sistema aldatzeko eskaerako onarpena ematea dator. Honek eskaera bati erantzuten dio, hain justu Luis Alberto Sanz Esposito jaunak Imo Grupo Inmobiliario y Promoción Urbana SL enpresaren izenean, eta Maria Intxausti Gandarias Andreak Arri Iparra SAU enpresaren izenean. Dakizuen bezala, hirigintza plana garatzeko sistema ezberdina daude, eta horren aldaketa da eskatzen dutenak. Hemen, erabaki beharko genukena da, lehenik, Luis Alberto Sanz Esposito jaunak Imo Grupo Inmobiliario y Promoción Urbana SL enpresaren izenean, eta Maria Intxausti Gandarias Andreak Arri Iparra SAU enpresaren izenean, Bergarako hiri antolamenduko plan orokorreko AM18 arean, hirigintza aktuaziorako sistema aldatzeko legezko lankidetzako operazio sistema iragankorra kontzertazio sistema pribatuarekin ordezkatzeko aurkeztutako eskaera onartzea. Horrenbestez, Bergarako hiri antolamenduko plan orokorrean, AM18 areako ezarritako lankidetzako operazio sistema iragankorra kontzertazio sistema pribatuarekin ordezkatzeko hasiera onarpena ematea. Bigarrena, aipatutako hirigintza aktuaziorako sistema aldaketaren espedientea 20 egunez jendaurrean jartzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udal egoitza elektronikoan argitaratuz. Hirugarrena, hiri antolamenduko plan orokorreko AM18 areako jabe guztiei erabakia jakinaraztea eta espediente administratiboa eskuragai ustea. Laugarrena, erabakia jakinaraztea Imo Grupo Inmobiliario y Promoción Urbana SL enpresaren izenean eskaera aurkeztu duen Luis Alberto Sanz Esposito jaunari eta Arri Iparra SAU enpresaren izenean aurkeztu duen Maria Intxausti Gandarias Andreari. Bozkatzera igaro goinake, alde, aho batez onartua. Gai zerrendakin jarraituz, udal ordenantza bati hasierako onarpena ematea dator jarraian, zehazki familiai zuzendutako Bergara bizi bonu laguntza arautzen duena, eta hemen aldaketa batzuk behartzen gaitu indarrean dagoen legediak, batez ere datuen babesak arautzen duen legeak ez digulako usten automatikoki lehen ordenantza honek jasotzen zuen 5. artikuluan, zaurgarritasun egoerak eta laguntzak jasotzen zituzten, gizarte larrialdi laguntzak edo DB laguntzetako zerrendak automatikoki hartzea eta geu harremanetan zuzenean beraien jartzea. Hori dela eta ordenantza horrek aldaketa bat eskatzen du, zea egiteko ere aurrekontu partida bat esarri da okerrez banago 19.000 eta ipiko 500 eurokoa, eta hori da bozkatu beharko genukena orain, zehazki. Lehena, herritarren batzordeak araudi berria herritarren batzordetik irizpenagin proposatzen den araudi berria hasiera batean onartzea, udal ordenantza hau ikaslei zuzendutako Bergara bizi bonu laguntza arautzen duena. Bigarrena, jendaurrean erakustea aipatutako ordenantza hori 30 egunean, iragarkia Gipuzkoako aldizkaria ofizialean argitaratzen den unetik hasita, interesdunek bidezkotza jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Eta hirugarrenik, erabaki honen berri ematea idazkaria eta kontu hartzen jatzari.
Bozkatuko genuke alde, aho batez onartua. Eskaera eta galderarik, 7. puntuan. Bukatutzat moten du guztareko plenoa. Ni esker.